Ikusentzuleok, ongi etorri. Hemen gaituzue, Tasio Superen katean nola ez Twitchen zuzenean, eta ondorenen, okerrean, YouTubeen eta PeerTubeen. Zemuz geha, somakin jarraitzeko asmotan etorria gaurkon lagunok. Zer itzaizue. Joku benetan zoroa. Eta aurreko partida, etzan errezena izan. Erdigalduta bilen itzan uretan. Baina, bueno, gaizki jarreta eusket. Kontuatu naiz, txata ez dut ikusten. Eta hori ezinbestekoa da hemen. Eta, bueno, Somalis, okazital, ongi etorri. Somalis, laugarren saioa da. Oso okerrez banao, laugarren saioa da. Eta esatiz, eta horrekon, uretako pasarte baten galduta bilen itzan, Lelo xamarri bilen itzan. Baina lortu nun pasarte hori pasatzea. Eta guain, gaurko partida gozogoa izango alakon. Mandokin nahi naiz, zital, mandokin, kontura honitzen guztu jokatzetela. Nere lehenengo jokua zen teklaua eta xaguak inola seriamente jokatzen nuna, eta azkenen mandokin bukatuet. Bai, mandozalea, ala xena hauzu. Eta bueno, ia gaur ze eskintzaigun. Ia gaur ze eskintzaigun somak, mozkor mandueaz. Ia ze eskintzaigun gaur somalisek, patos bigarrenean. Eta, fiskali auto bilen naiz azken asteotan, da denboratxoa junda, azkenengo saiotik, tamalez. Hauze, kargatze alde gueo. Ez doin bezetarratzen normalen, Asunto txarra, emate bonek. Hortza dute? Funtzionatze bonek, baiz, da? Nire eskua moitzea hor, pantalla. Ez da gipanik, Bai, tardaten dau. Ez da gipanik, Bai. Hemen gehala. See if you can find out where the Ark is. Ostia, kuadernoa ez dauket eskura. Apuntatzeko gauzak, baina, momentuz ez dago ezer apuntatzeko. Gaitzetxi, hau jarri nun zean. Isuz hortan jarri nun, zeital. Kexa, zure webguneko kexa atalean jarri nun gaitzetxi. Uztet entzun esan nahi dula berez. Eta gaitzetxi jartzen. Are you excited about the Ark? At first, I couldn't really see the point of it. But then I thought, why shouldn't we, right? I mean, if we are able to save even just a small piece of ourselves, why wouldn't we do that? So you are in favor then? I think it's really important we do this. Esan du, salbatu nahi badugu, parte txiki bat bare zeatik ez da. Behaien planta hontan arazoak egon dira, Dana pikuta jonda. Nik hipotezioa dauket, ez ote zan mundu lur planeta guztia jongo pikuta. Ez ote egoera erabat aldatu. Kontuz. What are your thoughts on the Ark? It's a great idea. Finally we have something to do, am I right? Are you optimistic about the project's chances of, about the Ark reaching space? It can definitely be done. You already solved the biggest problem, how to actually get us all in there. Now all we have to do is build the damn thing, and hope Phi is still operational. Yeah, I think we can do it, but it's not going to be easy. What are your thoughts on the Ark project? The idea is just incredible, by every definition. It really makes you think about what it means to be human. What makes you say that? Beyond the basics, beyond the superficial,
I'm convinced there's something with even greater value. You have provided a platform, which is not necessarily restricted to our digital progeny, but a means of actual survival. It's my sincerest belief that we can go on living through the reality of continuity. Nah. Zerbait arrara zean hor, baina uste ondo harrapau. Jarraitutasunaren realitate jarraikorra. Ez da gitu nola apuntau. Hori iritzi inkesta zan arkaren ingurunean. Is this from inside the Ark? Yes. That's some early renders of the world inside. Looks a whole lot comfier than this place. Ostia, hemen informazio asko, Historien inguruan informazio galanta. Bueno. Osea, sortu zuen zentral hori, planta hori, nik uste nuen laneako leku bat zala, baina aparteko mundu bat bezala sortzen saiatu zian, ez? Osea, barrun basoa dago, ez dakize, 12 kilometro kuadroko basoa, espazio modularra, basoa, hiri parkea, osea, hiri subterraneo buko bat sortu zuen, seguru asko gerra nuklear bat, olak etorriko zalako, ez? Itxura dauke, asuntok, Eta gaizki eratea da kontua. Nola deskribatuko zenuke zure egoera fisikoa? Kaixo Ilargi, ongi etorri sexy, hemen inkesta txiki bat diten nahi dia bitu. Nire egoera fisikoa, bat, normala sentitzen naiz, bi, energiaz beterik sentitzen naiz, neure buruaren bertsio hobetua, hiru, arraro sentitzen naiz, beste gorputz baten barruan banengo bezala, hau da, euskalduna naiz eta arraro nago, eta lau, faltsua sentitzen naiz, benetako pertsona ez banintz bezala. Nik esango nuke... Hirua. Nola deskribatuko nuke zure egoera mentala, normala sentitzen naiz bat, bi, deskonektatuta sentitzen naiz, gorputza eta burua bereiztea, hiru, aztoratuta sentitzen naiz, nortasun aldaketa bat, lau, galduta sentitzen naiz, enaiz existitzen, lau. Ondo dago, itzulpena ondo dago, pasarte hauetan oso ondo dago. Nola deskribatuko zenituzke zure zentzumenak? Espero ezala, normala. Hori zorran dago, normal. Apuntatu ingot. Marka hau, sukaldean joako berno bila. Kaixo. Untzaio kuaderno bila, bai? Bai, lehen gauza bat apuntatu bat gutziet, baina ez neuken oso garbi jarraitutasunaren ez dakize... Igual apuntatzet jarraitutasunaren hori. Eta gero zitelko esaldi osoa behiratuko gondo. Ea, ba. Kuadernoan gauza asko hozket eta ez dakit nondik segi. Hemen, suma zuzunketak lau. Eta... espero ez dela normala. Normal.
Ez, hobeto, ez? Nola eskeratuko zenituzke zure zentzumenak? Espero bezala, normala. Espero bezala normal, hobeto, ez? Eta jarraitutasunaren apuntatukoet. Esaldi arraroa. Jo, eske, akatz txiki horiek konponduta ja zulpena oso ondo gatuka, esan nahi dute zitalko kestakit asmauken, ez? Baina ba, soma indun estudiora idazteko moduan itzulpen ofizial gisa argitaratzeko. Itzulpen ofizial txarragok ikusi izan ditugu, Ba... espero ezala, normal. Gure zentzumenak, nola dauden. Inguruan dudana baino sentikorragoa eta kontzienteagoa naiz. 3. Blokeatuta sentitzen naiz, zentzumenak lausotuta banitu bezala. 4. Nire zentzuman natural bat edo gehiago falta zait. Horrego mehat. Gordetzen. Nola eskeratuko zenuke zure egoera berriaren sentsazioa? Atsegina, etzai gustatzen, zerbait ez doa ondo, nahasgarria, dena egiten dut. Nahasgarria da, dena egiten dut. Hoi gaizki do, ez? A ber, nahasgarria da, dena egiten dut. Hori ikusi berkoa... Gustat hori itzulpen... Zangoa, I do it all, beste doz esan nahi du originalak nik uste, Dena egiten dut. Zer izangoa? Dena egiten dut. Ez dakit esan nahi duen berez, baina gaizki. Lau, deprimentea. Dena faltsua dela uste dut. Lau egin mogeu. Erabat gizaki ez izateak asaldatzen zaitu? Ez, ondo nago. 2. Nolabait, nortasuna galdu banu bezala sentitzen naiz. Bai, sentitzen dut nire lehengo bizitza galdu izana. Bai, sentitzen... Lau, ez zait axola zer itxura hartzen dudan jarraitzen uzten didan bitartean. Ara, ulertzeia, baina hobeto xo jartzea ongo litzake. Hola, xautzeko ditut, Zer ez zaitu guritzen nola jarri. Gaura. Hola ikusten duzu zure bizitza berria. 1. Nire aurreko bizitzaren jarraipen zuzena da. 2. Nire bizitzako kapitulu berri bat bezala. 3. Berriro jaiotzea bezala da, erabateko berrikuntza. Eta 4. Guztiz ezberdina ez du zerikusirik nire aurreko niarekin. Bizitza berri honek bizitzan merezi duen bizitza eskainiko dizula uste duzu? Bai, nire aurreko bizitza bezainbeste. Bai, baina esanai gutxiagorekin. Agian zentzu berri bat aurkituko diogu mundu honi, eta ez, errealitatetik eta ezagutzen dudan guztitik aldenduta sentitzen naiz. Venga, piskat ezkor erantzuten nahi naiz, hola segiko du. Nahiago zenuke proiektutik kentzea eta eriotzari aurre egitea? Ez. Agian pentsatu egin behar dut, edo bai. Agian. Bale, proiektu hontatik fuera eriotza esan nahi du, Zure erantzunak orde egin dira, eskerrik asko parte hartzegatik. Arkako taldea. Ba, eske nik ustet... Ze pasatu ba, ostia. Nik ustet hemen asunto nahiko iluna da, hola, Ze hori, sortu zuen planta hau. Hola, realidade hori mundu txiki bat bezala, isolatutako mundu txiki bat bezala. Gaizki atea zen, hemen asunto txarra dago. Baina kanpon zer dago? Kanpon asunto honik ez da, hola esango nuke, Baina, zetik bapaten Toronton zeon... Sam, nola zen protagonista, zuintzait? Nola, Simon Toronton zeon. Bazuz histori joitan kera hartzen, pixkat. Simon Toronton zeon.
Toronto entero ikusten. Eta osoik ikusten izan. Eta... Bapaten... Hemen da, hori da ez detena oso ondo... Baina hemen asunto txarra dola garbi da. Vale, inkestain deu. Arkaren arakatzailea. I found a tracker homed in on the Ark. Oh, that's clever. I wonder if I thought of that. Does it still work? I really need to know what happened to it. I think so. It's doing something at least. Where is it? Hold on. I'm trying to find it. Please let it be safe. Toronto hemen izango litzake. Arka ez dago eskaneatutako eremuan. Eske ez gaude ez Toronton da ez hosti, Toronto entero? Bai. Alaska. Groenlandia. Ez, Groenlandia ez. Bermeo. Bermion da, Arka. A ver, noa jungea guain. Esan dizut, pa? A ver, noa jungea guain. Hau zer da? Leharti bai? Zer deu, telefonoa joka. A ver, eske hemendik berdin zain nungo den. Vale, hemen gaude. Sektore hontan. Ostia, hoila eta... Vale, hor gaude, oso ondo. Oso ondo, baina ze? I found it. It's at a site named Tau. Oh, no, it's on Earth. It's so close to Phi, they almost made it. Damn it, it won't make it for long in that state. A couple of decades at most. That's not much to build a future. If we got to it, could we get on the Ark? I suppose, but I'm not exactly flexible at the moment. Oain ja... pixka galduta nago, Txak gu ez gaude arkan, arka joan behar deu. Hori da asuntua. Jaro, nintzatzen hon nine hon leku purtzile hau arka, zala. Jode. Mentza, ja ezin da zerrin, ez? Ark kakusoren gana. Hostia. Ba, galduxa martuta, I'll take us there. I can move, jump, swim, sort of. You're stuck in the door opener, the Omni tool. I'll just carry you there and you'll show me what to do. That sounds really risky. Besides, I don't like the idea of you carrying me around. Come on, Catherine, this is what you wanted to do, your final mission. Let's launch the Ark. We would need to find a way to get into the Abyss. Can't take the climber without a power suit. We probably have to go to Theta and pray that Dunbat's still working. Okay, so we go to Theta. I don't know, it's pretty far. Catherine, look around. What else is there to do? You know what?
I found his sunken vessel just outside. Bet that could take us to Theta. Really? Didn't look completely out of action. It even lit up a little when I tried the Omni tool on it. Okay then, let's have a look. I'll just eject from this thing. Don't forget to take me with you. Where did you go? I'm waiting. Vale. Hostia, es que... Harto Omnitola. Omnitul. Es que historiari buelta gaien itzan, A ber, pixka situatzen, hostia. Zertan nahi nahi hemen... Nun utzi ondun Omnitul purtzila. Alright, let's do this. Come pick me up. Ez dakitela nun utzi nun Omnitula. Bertan egon zan, da niz enterau. Betze, no, horrez? Omnitul! Biztan, egotea normalen? Don't forget to take me along. The Omni tool. Ba, eta nun zion Omnitula? Catherine? Where's the Omni tool? Beste gela baten. Where did you go? I'm waiting. Baietz ba! Bani joala, hostia! Hemendik ez? Ni pa dios. Barrutik. Zitalko, litzaiak egaizketorriko esplikazio txon bat historiai buruz, Ez que ez dakit, oendikan ezindan jakin, eo enaizen nahi enpanatzen ni. Can I pull the Omni Baina tool out? galdera asko. Okay, just be sure to plug me in again at some point. You got it. Good luck, Simon. Omnitul! Hor dago razixe. Omnitul... Ver. Zudupelinuk, zunei hemen nola... geldialdirik ez, Bueno, guazen beraz. Zakit antzeman dezuen, baina... ez da biloso fin. Traje jantzi eta kalera. Ez da bil ikaragarri fin, gaur, ordenadorea. Trajea lehen ikusi duen traje hori izango, anoski? Hortik ez, txetxo! Pues, que traje jantzi eta kalea zendia zauta trajea... Traje honen bila etorri naiz. Baina ez da hau. Ez da alde hontatik, bestetik da. Alde hontatik da. Yeah! Bueno. Ez gustatzen. Uretan ez. Zergatik ez duzu trajea behar? Ba... Ena izelako ja gizaki bat, erdi makinatuta nago. Ekilikoa. Jode, berri zuretan. Que asko. What? What is this? Curie Emergency Vessel 4. Hey, Simon, can you hear me? I hear you. Can you get this thing running? Hang on, I'll give it a try.
Epa! Sorry, it's dead. Worth a shot? The CV came from Curie. It was a ship that used to make runs between Lambda and Lisbon. Looks like their wreck is close. Maybe you can find a vessel like this one inside. Sounds like a plan. I'll just save the security information and update the Omni tool. There. Should help you get around. Zer, Great. Lisboa? Lisboara goaz? Bueno, ba, bueltaxka bat eman dezagun. Horiz, vigilante bada. Bai, etxe mateu, Zer da, hau jaun Andreok? Zer gabiltz? Hostia. Zer izan da hori? Ez di, sustoik eman? Simon. Simon. Hostia. Hemen ez alnitzan egon. Goazen. Ara, Simonen esku horiek. Simon. Zer da hori, Simon? Bueno, oin mintzat bide bakarra da. Hoi guztat zait. Ze aurreko pasarten galduta bilin nintzen, da... Zien bate garrazekin, Zer da hau? ¡Ah! ¡Me cago en Dios! Ufa! Hori susto txarra, Irudi horieko bapaten azaltzaianak eta... Ez dira errak izaten... Gerore, jokatuta gerore... Bur gehatzaia burun. Kontuz. Bai, nik hartu sustua. Eske, pixka kriminala izan da, sustua. Bueno, nun baita iritsiko dute gea. Estu baten ez ze handik da honik. Goazen, Simon!
Ba, goaz. Kakazarra mendik etorri ingea, ez? Zer da hau, me cago en Dios, ufa! Klipa indigu zitalko, eskarrik asko, zitalko. Klip virala. Urazpin berriz, norbait, kaixo ongietorri urazpira, bai. Bai, hemen jarraitza dugu urazpin, tonto nahiten. Eta, kiston sustoa. Kiston susto hartu dugu, endela gutxi. Destello bat, egon da olako izaki bat azaldua. Eta pixka bortitza izan da asuntua. Baina aurre aguaz. Eta aurre aguaz, baina ez dakit nundik. Ez da, bidei topatzen. Ah, mendik izangoa. Atzak mazpasak bezalakok dagoeneko. Bai. Simon, nunda Garfunkel? Barkau, bakit txarra dela. Ha. Bueno, bai. Txarxa marra, baina eskortza dugu. Galdu nahi zuaina, Leku golen bueltakan abilenan sentsazioa berriz ere. Uste lehen inguruntan nahi zela etorri, esango nuke. Fua, bai, jaztakit. Horrazpia sartu horko dugu. Hau ez alda aurretik egon nintzen leku igual... Ez da. Epa. Beitu eskutan zer dauken. A ber, emate un neoprenomuko bat daukela. Jargikin. Simon. Nunde Garfunkel. Asarre. Simon, Garfunkel zer dago, asarre. Bueno, bagoaz gora. Tonto, bagoaz. Arrokeria hundiri gabe, baina goruntz. Bueno, a ver. Ilargik Walking Simulator... Ilargik Walking Simulator... generoa gorroto du. Alright, we're in. Let's find a working escape vessel. Ados, Simon. Bastante gaina, bai, Walking Simulatorak gorrotu ditu ilargik, eta hau Walking Simulator badala esan lehike. Bueno, a ver, objektu batzuk manipulatze diteu, Walking Simulatoretan batzan hori izatea, ez? Eta Outlast ez alda beste kakafraketan simulator. Eta guretan izatiak ez du laguntzen. Eta Outlast nik ez da joka, baina ez alda baita Walking Simulator pixkat. Ez dago ez armaik, zea pixkat ibili eta eskutatu eta zehatzea, ez? Ni Walking Simulatoran oso aldekoa naiz, Ni asko ustez ezkit, onak diana, klaro. Korrika Simulator. Korrika Simulator. Asuntua serio jartzen nahi damen, Horre poema bat emateu. Izkutatu! Hostia, nola zan makurtzeko?
Simon esan du! Simon esan du! Baina korrika egin. Ez, hobeto ni joan makurtuta ez somatzeko, Ez somatzeko. Izkutatu, joder! Simon! Baina eske, ez dut ikusi aurkari, orduan ez da egin duen esku... Hoi gotzeko da ez? Baina izkutatuta nago, ez? A ver... Hala! Me cago en Dios... Eskutatu, baina zeu zein berkoa nun baita iritsi beharko dugu, ez? Hostia. Hor eskutau. Venga. Kaben di oro, Tratazio txistetxera botzen, etorri zeizu bueltan. Jaja, izkutatu joderroi da. Jakorrik egin. Garfunkel da, gaiztua. Simon deitu dit, ez? Nik irutai, Simon. Hori da, ez zaitu ikutu behar. Da, ordena hori ze? Tau? Simon. Ordo. Eske, hasieran ez dut ondo ikusi, ez dut identifikatu ze bitxo klase zan. Venga, noa joan berdeu, guazen. Kaka, hemen, honea ez. Kaben di oro. Ate hau ireki berko. Simon! Au! Vale. Ez da hiltzen lehenengo kolpen. Bigarren aukera bat emate izu. Horrator, ai. Venga, Simon, korrek entzak. Simon? Espabilatu, ai. Eta noa joan behar dugu, hostia. Hor da. Hasierako leku noa berriz, hostia. Venga. Simon, korreka, mantxo da bin. Hostia. Puta soria, hombre. Pixkatu bilito, Ze ditu zatxu... Etxun xarra hau txakin. Zatxu garfun... Arzitako noa joan behar da. Pentsatzen un katxarritorrei eman da nahiko izango zala. Garfunki jarri behar da buruan dakartzen disko bola horrekin. Aurrez bezala. Baina beti hartzen duzu atzera buelta, hortik ez, eta ezkerra. Eske nervioso jartzen ez da ikusten. Hori. Nun gaude. Eske ez da pitu ikusten oain. Hor dator, zerrilea. Galdu inaiz,
Nondik noan, nondi da? Uff. Non dago? Hor dator, hor dator. Vale, nondik jugoga, eta nondik eskuita, Uff, igual atzea voltatzen nahi naiz. Me caben dios. Hor dator Garfunkel. Bai, lekuz aldatzea! Urtzilea! Me caben dios, urtzilea! Caben dios, galduta nago. Hau zer da? Hau, hemen gaia, me caben la puta, Hasierako buelta una naiz ez? Ezkin dut. Jode, hor dator. Goazen etxea. Naiz elanteatzen, Hola, ez hau berria da. Zer da hau? Hau berria da. Mendi da, nun baite? Eskilara, goian do! Kaka! Ezin dut eskapau! Hemen ez da bidei. Nola ateatzen nahi zen mendik. Geldik egon da? Baina ez joan hasierara, geldi hor. Ezkutalekoa da. Ezkuta duta. Argi gorri etzaio gustatzen igual. Tia, telefonoa joka oina. Ostia, hemen hildakok, Kalaberak y la hostia. Horrez da. Mene. Beitu mandokin zeherrez. Eskilara... Ze paseu da. Eskultura ni joa berriz. Pasilloaren puntan, badaude ate batzuk hortik da. Beitu. Baina erabili eskilara. Ea. Esetxo bai, Garfunki. Arratu gabe Garfunkel. Garfunkel, bale, Garfunkel mozkortuta gaurrean. A ber, zesatu zitelko. Pasilloaren puntan badaude ate batzuk, hortik da. Beitu. Baina erabili eskilara, ea. Pasilloaren punta zer da? Hau! Beste punta. Garfunkel mozkorrin da gaur kontan, Ze eskilara? Mokauen, dios. Eski nahi zenteatu zein deten zeakin. Osa, giratueten... Bale, hor. Bale, guazen. Bueno, hemen salbo geaz. Gorde egin du jokuak, oso ondo, asko gustatzen zaitorri. Salbo gehala esango nuke? Garfunkelen gandik?
salbu. Ha, ha. Eskerrerun txartuet. Komuna. Eso se da. Bazen ikustea. Hemen zerbait heltzeko zeon. Bai, itxi, ate hori. Oso ondo. Listo? In there. Huh? What? Oh, you made it. This is much better. Let's see if we can't get this thing moving. Wait, what? Safety locks are blocking the vessel's release. Are you kidding? How much more of an emergency could this ship be in? It's on the bottom of the sea. Take a look at the engine room and see if you can figure it out. Maybe there's an override or something. There's monsters out there, like the ones we saw at Lambda. The more reason to get going. What? Come on, you know the drill. Don't look at them or get too close. It'll mess with your circuits. Ah, shit. We need to get out of here. Hostia, I know, shit, eta I'm neurtu going. esan du. Oh, shit. Esan du. Eta neurtu. Akatsa. Hori da niretzako sustoik handina, holako akats bat topatzea. Bueno. Monstruo zerri hauen gana berriz, Gaben dio. Purtzila asuntua, Hoia nolako gela baten egon geha. Ez dira salduko zaigu zerri hau. Baina hemen etze honez, aguska esploratu ingoet. Non dago, andao, me caben dio. Kontuz. Nik zagatia, Simon. Zer da, hau? Ez da bideik, ostia. Bale, hemen bi bidare. Nondik etortzen, bestetik atako da. Dator. Hostia, ez dut ondo ikusi, nolakoa dan monsterra, korrika juten naiz beti, baina rarilloa da monsterra, ez? Mendik ez bazinoa, hostia. Mendi bai. Kakazarra ezin dago jon. Ate hori. Irikin behar dat. Atea bat iriki, Simon. Hostia, nun dabil, monster. Mendik bat guazen maite. Ojo. Ya. Ben azkarrin behar da lan, Simon, venga lanea. Ze. Eman inditela. Reactor collapse imminent. Proceed to the emergency.
Nuntzan. Hau, gauza desagradablea. Zenditzen? Ez. Ufa, lagunok. Ez, aurrez da. Behar nuna baino pixu bat bera ojo naiz. Hor dagoezu Walking Simulator. Behar nuna baino pixu bat bera ojo naiz zitalko. Ez ondo joan zara. Hore, Walking Simulator izaten jarraitzauz. Inberretena ibilita korrik aitea da. Horratik, esaten nik Walking Simulatorren alde esatet. Hori, adibidez Silent Hill batea zuena Silent Hill The Short Message estilontakoa, jokamolde aldetik eta estilontakoa. Zeatea zuen debaldeko joku bat. Ilargiketan jokatuko non, da nahi guztuztean, da behai ez, da horretik ez genuen gameluein, baina, bueno, guapillo dago jokuri, nahi guztuztean. Bueno, oin nundik hasiko gea. Oin. Ja, hostia, gogorra dia, pasarte hauek gogorra dia. Ja, kenduta duzketa bako ez? Venga, tia jok. Hortikan jetxetzen goa? Musiko dago. Ez dio, grazekin Garfunkelei hauak askatzen, bate grazekin. Running Simulator. Warning. Reactor collapse imminent. Proceed to the emergency Ez banez sartzen lehen bezala kallejoi baten, irterei gabez banez gehatzen. Entzimuz eta bain bezala problemaik. Baina gaizkin joa. Ez, no. Vale, pixu bat jetxi naiz. Beste bat, eta hemen inguruntan behar luke. Venga, Dios. Ekinke, ja. Ara esmatze dut, Hortik ez, lehen urte naiz. Mena. Azkar, txik. Okay, I'm in. Now let's get the hell out of here. It's taking so long. We need to pump all the water out before we take off. Can't you do it any faster? I'm almost there. All right, here we go. Hold on to something. Daula. Baguaz. Can you steer this thing? Starboard rudder is choking, but I can compensate. How do you even know what direction we're going in? Don't worry, I'm hooked up to the navigator. We're headed for Theta. Should be a matter of minutes. I thought I was done for back there. Seems like the WOW is keeping the Curie from going into a catastrophic failure state. I mean, how did it get on the ship? Are you talking about the black tentacles in the engine room? I've seen them before at Upsilon. What are they? They're a manifestation of a malfunctioning station-wide artificial intelligence called the WOW. Station-wide? So we just made a powerful enemy. No, it's not like that. The AI isn't a persona. It doesn't feel or think like we do. It's more like a cancer. Was that the ship? Looks like your sabotage worked better than expected. Brace for impact! Hold on, the blast just pushed us off the plateau! What does that mean? If I don't hit Delta, we're dead. Please remain seated.
Bueno. Zelan tentsioa? 14 edo. Ez, bueno, momentu txarra pasaiteko, baina ondo. Eta ilargi, txufa bat zen onartu, esateu Silent Hill The Short Message-eatik. Eta ez nago ados, bastante ondo zon. De hecho, eske gogatu inaiz, estena bukiduna persekuzioa, era hortako estenak bat zeuden. Hau baino pixka kutregoa zela? Bai. Baina ondo zeon. Bueno, zer deu? Ze dut ulertzen ze... Lurra nun dago? Ze hostia. Moldatze algea o... Raro dago lurra, dana buruz bera... Igeri nahi zen, eo... Irikitzen nahi dira? Bota flesakin, no? Kanpotik. Laguna edo etxaia? Bueno, soinu horrekin laguna. Oh, hey, little guy. Didn't expect to see you again. Don't worry, Kat. I'll find a way to Thea. Kaixo lagun, zer moduz doa bizitza? Hostia, no etorri gara. Venga, sartu eskua. Mierda hortan. Lot? Ez dut oso ondo ulertzen... Trasteak... Come in, Strasky. Can you hear me? Theta, listen. Akers is headed for Theta. No building organics, getting a signal but no audio. Strasky, it's Como Raby. Akers has gone mad. He's dangerous. Strasky! Sorry, Delta. Still no audio. Try calling from another access point. Strasky, I can try setting... I have pictures. Strasky, lo otro. Ai, berriz eman diot, ez kontuz. Uste dut dela irrati seinalea kontatu nizuna. Egin behar dela puzletxoa, vale, puzletxoako irrati seinalekin. Venga. Strasky... Epa! Vale. Vale. Zer dago asunto, a ver. Urbildu. Arloaren mapa. Arloaren mapa. Hori gaizki da. Nola izango ba berez? Nola izango berez arloaren mapa? Ez dakit izango zen zona edo... Ez dakit nola jarri. Zonaldea edo...
Gunea edo, bai. Gunea. Ondo. Eskarrik asko norbait. Bai, hau da. Puzletxoa daukeu irrati seinalearekin. Beraz, gunearen mapa. Oso ondo. Delta Station Platform Antena hemen no. Vale, orduan, bueno, antenara joten saiatuko naiz. ¿Ves? Jack. Bueno, irrati seinaleak maneiatzen ikasi genuen signal izen, hoi da, ilargi. Vale, hor dago gure kapsula. Eta... Trena? Bitu anten hor do. Hala, mateu bintzat. Vale, uretatik atatzera hemen. Ufa. Argiak min egiten dit begietan. Esaten ari zara ez dudala haragi beirakorrau behar nire burezurrean salbazioa ikusi ahal izateko. Gustatuko zait kentzea. Jainkozko eginkizun hau ez oztopatzea. Haragi beirakorra. Zer da beirakorra? Vitreous flesh. Osea, beirakorra, vidrioso. Hostia, haragi beirakorra... Ze haragi klase da hori? Asunto... Ufa, Beirakorra. Abare, txitxe. Ze hizkuntzatan idatzia zu jargi? Beirakorra. Abar, xix, kier letarran. Sin zikoitza. Zirragarria da ikustea nola uauk delta eskatzen duen. Duela urte erdik eskatuko nintzen. Goiak eta uanek makineriaren odol beltza garbituko zuten. Orain lur zatituek delta osatzen dutela dirudi, edo eklipsatu ere egiten dutela. Ostia, signalizekin baino okerro gatzen nahi naiz,
Epa, xakea! Bueno... Arerio kaltetua. Pena da, jokatuko nuke partida bat. Gure zaindariaren odol beltzean dudan islak xuxurlatzen dit. Infernu honetatik salbatu behar zaituztet. Utzi lo egiten. Ikusi ditudan amets argietan giltzapeto. Bueno, ilargi, ona... Oso narez, baina, bueno. Xe bakit, jokatzen. Baina, bueno, pixkatu nadan batek, kriston paliza batek. Txirri porra! Ze? Zozin berkoa ba, hemen. Ez da zerrin. Arau berriz irakurriot. Ez dago, ez da. Bale, zuzenketan inaiz txarra xakean. Eno nik esan nahi, baina egia esan bai. Ostia. Hor etxaia dabil. Honea sartu berko dugu. Ostia. Lagunakin susto hartu dugu. Hor dabil bueltaka. Bai, honea sartu behar dugu. Hell of a day, am I right? Can't believe how much I'm sweating in this suit. Hau, txita dago ez? Bueno, Pasa ahí, Simon. Good robot. Bueno, txopanuen, espero irratizen puzlia itxie, ostantxien lagunduko txut beste baten. Gabondan hori, gabon zitalko ondoloin hori izaten dutazio garratu gaitezen xakean apustu egitea proposatzen digunean. Ez. A ber, inoiz jokatu ez duen bati irabaziteiot, eta oso txarran bati baita. Baina... zertxo gait jokatzen dakinak, ba... Xaken politxa izatea zure mailako orkari topatzea. Nire kasun, ba... Hau zer da, egon gehan aia? Hau da, ostia. Hau da, ez? Nola irikita zeon?
Bea, ez, bai. Bai. Ongena... Gaben zautze. Nola... Aurkari bat zeun hor... Lehen zion, berri ez dela. Zer da? Behatzete lehen. Kontuz. Control room. Jo, nea sartzea interesante aritzake ba, Nea lehen iguala indet, ez da? Buelta hau eman, ikusi. Hau gaizki daola. Bai, da. Baina, irikileik edo ez? Irikileik, me cago en Dios. Bai. Guazen barra. Hostia, ate hori. Ate hori. Epa. You saw that, right? You saw Akers fucking injecting that shit into them? He got me pretty bad. I think I made it worse pulling away. I can feel it bleeding out. Can you see him? Fuck. He got on the Zeppelin. He's going back to Theta. We have to warn them. Good luck with that. The platform radio is dead. Remember? The Lumar Annex should work. It has to. Yeah. You go. I'm not gonna make it. I'm just not. Come on, Evans. We have to warn them. Come on. Zuzenketa bat inberrauket. Akersek, ez da izer. You saw that, right? You saw Akers fucking injecting that shit into them? Puta hori. He got me pretty bad. I think I made it worse pulling away. I can feel it bleeding out. Can you see him? Fuck. He got on the Zeppelin. He's going back to Theta. We have to warn them. Good luck with that. The platform radio is dead. Remember? The Lumar Annex should work. It has to. Yeah. You go. I'm not gonna make it. I'm just not. Come on, Evans. We have to warn them. Come on. Zuzenketa txagarra, ikusi duzu Akersek nola injektatzen puta hori eta zen kaka hori, zen. Bueno, hemen ze. Ez da laseinik, ez? Jo, gero uretako lekuetan. Dana igual txoritzait eta enaiz zenteatzen nondik noa nabilen. Hortan gaizki nabil. Hemendik gaizki nijoala esango nuke. That's a long drop. Epa. Beno, puzleak egin arte geratuko naizea. Ondo zitolku. Hemendik ez da, argita garbi. Eta zitalko basa baina zubian nondik den, puzle egiteko eta irrati asunto hori, ze goengo zibili naiz. Hor. Eskuma. Eskumako argi horta jogo naiz? Edo ezkerretakoa. Hemen dio. Hemen ja sartuko nintzen ez, hau irikita dago. Hau control room hori izangoa. Horretzen ezer.
Bai, control room fuera. Horron segitukoet. Vale, orduan bestea. Bestea, hemen aurreko hau. Ezan lehike. Delta. Ondo. Ondo lontzaile. Eta hau zer da? Hau ze hostia. Bueno, iriki aldekeo. Asuntu dago hemen, Joku arraroa benetan. Joku oso arraroa. Oso beldurrezko histori berezia. Zein dago? Hori. Vale, mapa. Eta hemen ze. Gustat ez da, zein handik gela hontan, Sit. Aurra seiko dugu. Botoi hori teklatuan dagoena. Vale. Euskara eskutuntzeon. Hau eskuliburua. Bueno, beti bezala nekauta, logurekin eta puzzle sakon bat iristegea. Barrako gutxi. Gatazio. Dios. Adimena. K8, AU8. Adimena, AN, zazpi U. Konplexua, klasea. Laguntzaile unibertsal arina. Urrutiko pilotua, NA. Zuzenketan bat inberko dugu hemen. Konplexua klasea, hori izango da, klase konplexua edo... Hori, begiratu gara dago. Hagoen pixalarri hauket ba, bane, joa pixaina, matxan atoz.
Iepa. Juntza egu zitalko, Gabon pasa, eskantxao. Hotza. Bueno, lagunok. Saiak eratxo egingo dugu, puzle honek zerbait ulertze duen, da laizter, nik agur esango zuet. Urrutiko pilotua NA. Laguntzaile unibertsal areina. Hau gure laguntzailea da, vale? K8ak ahots modulurik ez duen arren argi eta soinu simplifikatuen bidez komunikatzeko gai da. Oso ondo. Bull adimena, komplexua. Lehen nola zen? Komplexua klasea. Adimena, komplexua. Mota, batez besteko langilea. Batez besteko langilea gaizki da. Ulertzen zuen batez besteko langilea zaiti jartzen. Izango aberax. Olako zerbait izango aberax worker, olako zoze. Ez que guk txiste bat ite dugu horrekin. Bai, esateko mediak hankatan jartzeianak bataz bestekoak ditzeio. Olako txiste bat indu nahi gabe hemen itzultzaileak. Igual, rekord bat iten nahi nahizea. Nola izatea, speedrun, bezala, slow run rekord bat ingot igual, Hemen lasa, iola, venga, apunta hau eta bataz besteko langilea. Urrutiko pilotua bateragarria. Bataz besteko langilea izango litzake... nola... Ez dakit nola esan. Langile arrunta edo... Bull, topa, inteligentzia komplexioa, mota mini, urrutiko pilotua NA, Aqualia, ikerketa ontzia, urrutiko pilotua derrigorrezkoa, funtzionek oinarrizko inteligentzia baino ez du. Pilotu bat behar da ekipamenduaren funtzio guztiak erabiltzeko. Oso ondo, mezuak. Nangoa, Crosted, Z, Gaia, Delta, evaluazioa. Terri, erabaki da zure tripulazioa eta zu Z-arantz ebakuatzen hasiko zaretela 14an. Dagoeneko arduratu gara guztiaz, eta iristean posizio berriak esleituko dizkizuegu. Esleitutako mailari lotu beharko diozue, noski. Behar dugun azken gauza, lider gehiago da. Rosen. Hau pixkatu betu berra aukeu. Esleitutako mailari lotu beharko diozue. Lotu beharko zarete. Izango litzake, ez? Bat. Gero. Behar dugun azken gauza lider gehiago da. Esaldi hori ulertzea, baina hobetu liteke. Ikusiko du nola jarri, baina aldatu gara. Lider gehiago izatea da, edo... Venga. Hauze... Kuete jodan, Crosted. Ez nahi zinora joango, kuete jodan. Ostia, hori ona, Zuk ez duzu aginpiderik ni behartzeko, kuete jodan.
Zuete... Jodan... Nik izorrai jarriko nuke hor. Izorrai, krostet. Hau ez dira nire aginduak, idiota. Hemen lan aukeu, Hemen lan aukeu. Bueno, ez dakit norbait entzuten nahi da noendik, norbait izan nahi baten bat. Baina nahiko erabakita dauket hurrengo joku hau bukauta gero zuzeneko Zelda Ocarina of Time izango gala. Hau ez dira nire aginduak, idiota. Hauek ez dira nire aginduak izango litzake, ez? Hauek... Eta idiota, Errekela. Ni mezularia besterik ez naiz. Bai, hauek ez dira nire aginduak, idiota. Gaur zaletu egin naiz itxura bako monue irainaz. Zia politxa da, itxura bako monue. Ni mezularia besterik ez naiz. Geratu nahi duzu, denbora pixka bat lor diezazuket zure zaborrontziar geratu nahi baduzu. Baina zure tripulazioa bihar joango da. Kronstedt. Oso ondo. Nongoa, Straski, gaia, evakuazio osoa. Akers jauna, atsegin handiz jakinarazten dizut, zure tripulazioa osasuntsu iritsi dela, eta zeta salbatzen duela. Leku aldatzeko presnagoanean, abisatu eta ibilgailu bat bidaliko dut. Peter Straski, zeta bidalketak. Nongo Straski, gaia, egu herrion Akers jauna. Zeta birkokatu nahi baduzu, ez izan zalantzarik hori eskatzeko. Peter Straski. Bale, osondo, mezuak, sarbide registroa, tokiko sarbidea, Akers, tokiko sarbidea, tokiko... Terry Akersek bere 1000 xake partida irabazi du. 1000 garren xake partida irabazi duela dirudi Akers jaunak txurako monue. Eta xakea, partida berria. Jode, ezin dala jokau. Gauen zotz. Joder, hemen ez dakit nik ze asunto izangoan irratien histori hori, baina oendik ganez gehiritxi. Eta nila nekatuta nago, beraz hemen utziko dugu gorde eta irten lagunok. Bai, menura irten, eta agur esango izuet, ikus entzuleok. Agur eta gore. Soma beste saiotxo bat indeu. Ezke, behan du eta nekauta aldatzen ez dut ordu onta, ja. Edadek ez du barkatzen. Eta, bautxe lagunok. Ostia. Atazka bintzaite OBS, oze? Entzuten ez behendik? Bale. Ez. Bueno, lagunok. Ondo izan. Beste atarte jarraituko dugu. Somakin, beste egun baten. Bueno, hain gabonak izan data igual lasaixe gota egun batzutan iteko mon izango naiz, eta ia aurraite duen. Ondo ba, norbait. Eskarrik asko, hemen bukara arte ontzaten da noi, eta nola ez, zitalko, ilargi, norbait, eta gainontzeko ikusentzule guztiri. Ondo izan eta, laster arte...